Gernikako Batzar-etxean harrera egin diete gazte munduri ateak ireki egitasmoan parte hartzen ari diren diasporako 50 gazteei. Ana Otadui, Bizkaiko Batzar Nagusietako presidenteak eman die ongietorria astearte honetan. Batzen kultura elkarteak Euskal Herriko hainbat erakunde eta elkarterekin elkarlanean antolatutako egitasmoa da ateak ireki. Haren bidez, Euskal Herritik kanpo bizi diren gazteek 3 asteko egonaldia egiten dute harrera familietan euskal hizkuntza, kultura eta ohiturak gertutik ezagutzeko. Euskal diasporaren eta Euskal Herriaren arteko loturak sendotzea eta gazte horiek euskal komunitateko kide aktibo bihurtzea du helburu egitasmoak. Aurten, lehen aldiz Busturialdea Urdaibai eskualdeak hartuko ditu Australiatik, Argentinatik eta Uruguaitik etorritako gazteak. Izan ere, orain arte Goierri izan da egitasmoaren gune nagusia Estatu Batuetako eta Kanadako gazteekin. Foru Parlamentuan egindako harreraren ostean, Ana Otaduik eta Iñaki Goirizelaia egitasmoaren zuzendariak Batzar-etxeko areto nagusiak eta eraikina erakutsi dizkiete gazteei, eraikinaren balio historikoa eta sinbolikoa gertutik ezagutzeko. Hego Euskal Herriko jaialdi ezagunenak antolatzen ditu Lastur enpresak eta 12 milioi euro baino gehiago jaso ditu dirulaguntza publikoetatik. Hala jakinarazi du Ordago El Saltok 2022 geroztik egindako ikerketa baten harira. Hain zuzen ere, Lasturrek BBK Live, Bizkaia International Music Experience eta Azkena Rock bezalako jaialdiak antolatzen ditu. Ordagoren arabera, enpresako CEO Jordana Borgoak eta enpresaren bultzatzaile Alfonso Santiagok harreman zuzena dute Eusko Jaurlaritzarekin eta EAJ alderdiarekin. Diru laguntzen auziak zeresana eman du azken asteotan. Izan ere, Fermin Muguruzak salatu zuen Eusko Jaurlaritzak 300.000 euroko diru laguntza eman diola ETS taldeari. Aldiz beste 57 talderen artean 175.000 euro baino ez zituela banatu. Era berean, Ordagok salatu du Bilboko udalaren aurrekontuan ez dagoela nahiko adiru bira kultur elkartea laguntzeko. BBK Live jaialdiak ordea urtero 1.400.000 euroko diru laguntza jasotzen duela. Plentzian urtero gutxik egiten ez duen itsas martxari eskainiko dizkiegu ondorengo minutuak 13. egitera doazelako asteburu honetan larumatean hain zuzen, eta horretaz hitz egiteko gurean ditugu Garikoitz Urizar eta Nere Zarra, bikote ongitorria baikara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ze moduz? Oso ondo. Ondo. Txarrak enduta bintzat. Bai. Itsas martxa esan dugu kokatze aldera, nola definituko gunuke? Itsas martxa zer da? Bueno, itsas martxa oindala 13 urte Plentzin sortu zen Euskal preso iheslari eta deportatu politikoen aldeko ekimen bat da. Beti gure izen dugun modu ikusgarri baten eta berezi baten, desberdin baten bere bai, aldarri hau kaleratara, Plentzi osotik osen entzuteko, preso ieslari eta deportatuen aldeko eta uren defentsan, eta zeniden aldeko aldarri bet. Eta Plentziatik Euskal Herri osora, ere bai. Noski, claro. Eta nola sortu zen, Gari, oindala 13 urte? Bai, hau azkenean etxerateke urtero iten zuen, iten dago, dino gaur egun, ondartzetako ekimena, eta Plentzian iten zen itsasadarrean zehar. Orduan, behin Plentzian egon da, ikusi genuen hor Plentziako jaietan Karmeneko igoera egiten da biela itsasarretik, kriston ikusgarrutasuna deko, ia 200 txalupa joaten ziren itsasarretik, eta zen genuen, hau ez da inoz, presoen inguruan, ez da inorren aldarrikapenekin. Da orduan, etxeratekin batera, haiek espaloitik joaten ziren bitartan, gu hasi ginen itsasarretik joaten, haiei animoak emoteko, musikarekin, piragoekin, txalupak, con todo lo que flotaba. Eta ordutik 13 edizio izan dugu, ze egoeratan dago gaur egun itsas martxa? Bideoak ikusteagaz nahiko da, ikusteko zelan kanbia dan. Garik esan duen moduen, guk zenideri lagunduten sotxogun uretatik, eurek espaloitik joten ziren bitartean, eta urtero gerota handi hau inda, eta gure fetxak eta dana hemin izen duguz. Marean arabera eta ondo kointziduten duen fetxa bat topa izen dugu, eta 13. edizio honetan badekogu egongo dire gitxi gora bera 150 piragoa ingeru,
30, 40 barku edo txalupa, kontzertu beturetan, eta bar, orduen ikusten da, zelan lehenengo disinotik ona, asko pilo bat zelan kanbiadan. Eta zentzu horretan gari ze valorazio egiten duzu, 13 urte hauetakoa? Hombre, valorazio oso positiboa, ez? Beti bukatzen dugun egunean, jendea etortzen da, oso posike parte hartzen duela. Bai egia da, formato guztietarako eta adin guztietarako ekimena dela, eta orduen eta gitarra daukagula, orduan badaude familiak umeekin etortzen direnak, zaharren kuadriak egun pasa etortzen direnak eta espalitik doazenak, gazte kuadriak pirago hartzen dutenak, gero kontzertura geratu nahi dutenak, eta horren inguruan, nire esan duen bezala, lehen mantentzen genuen data etxeraten ondartzetako ekimenekin batera. Baina, ikusi genuen guk mareen arabera antolatzen dugula ekimena, behar ditugula marea batzuk, behar dugu kopuru bat, eta gertatu izan zaiguna bai, gero, ekimena handitzen joan den inean, kontzertuak eta egiten hasi garen inean, ez koinziditzea herriko jaiekin, ez dakiz nongo kontzertuarekin, orduan, hasi pasagara abuztutik uztailera, 13 urtetan ibili gara dantzaka asteburutik asteburura, eta orain uztailean egiten dugu, ikusi dugulako jendeak eskertu egiten duela, eta gero herriko egitarauekin bai errespetu bat egon behar delako. Eta 13 urte hauetan euskal preso eta islarien egoera kobera egin du, zorionez edo esango dugu, ze neurritan eragin dio edo eragingo dio egoera hobetze horrek itsas martxari? Bueno, egi da, beste eszenario baten gauzela ontze eta kanbia direzela geuzek, baina ondino badauz hor barruan dekoguz, eta bueno, egoera oso larriek dauz, ezin dugu ahaztu. Naiz eta harin dudan, dispertsinoa akabadalako modu baten edo, eta zenidean egoera zentzu baten hobetu dan, esan duten moduen hor dekoguz barruan, eta orduen olako ekimenak beharrezkoak dire, ezta? Ikusten dugu zelan gero eta gitzi hau dauzen, eta oso garrantzitsu da oin indarra emotea oneri, eta eureri gure maitasun dana emotea olako ekimenakaz. Aipatu duzu nire ekimen hauek garrantzia berezia dutela, ze nolako garrantzia daukate, zentzu honetan? Hombre, esan dutena, ezta? Barruan dekogu zen bitartean eureri emotea maitasune eta ikustea zelan kalean dauen ondino borroka hori, ezta? Jenteak honen alde egiten duela eta jente pilo bat mobilizaten dela eta hor dekogula buruen borroka hau oso importantea da. Zentzu honetan bere, gu saiatzen gara zabaltzen eta gonbita egiten jente guztieri ez lotuteko plentzin bakarrik aldarri hau, sino que Euskal Herri osora eta heltzen aldekure bidaltzeko bai. Gari ala ere aldarria ez da aldatu 13 urte hauetan? Ez, gure ez, printzipioz. Ez, azkenean gure aldarria da denak etxeratu arte horregon garela, denak kalean nahi ditugula, nire kasaldu dauen moduen, gauzak aldatu indire, ondino egoera larriek dauz, eta garrantzia emoten diogu ekimenari, nire esaten duen moduen, azkenean urte askotan presoen aldarrikapien eta ekimen pilo bat egon izan direla urteetan zehar, eta horiek bukatzen hasi direla, ikusten dugu, guk ondo ikusten genuen lasterbidean moduko ekimen bat, nola bere berezitasuna zeukan, bere ezberdintasuna zeukan, gauza parte hartzaia bat, ikusi dugu, etapa bat zarratu dutela, guztiz, errespetagarria da hitza, baizik eta, gauzak bukatu egiten dira, Orduan guk ikusten dugu ondino, guk garrantzia emon behar diogula horregatik ere ekimen hau mantentxari, atortxurroki bebai agur esan diogu horrek urtean, ikusten dugu gero eta ekimen gitxeago daudela, orduan hau indartzea positibo ikusten dugu. Eta horri erantzuteko asmoz, aurtengo itsas martxa, uztailaren 11an larun batez egingo dena plentzian, nola doaz, aurtengo prestaketak? Bueno, azkenengo asteak gogorra dire. Txarto, esan egia, txarto. Ekimen oso handi bat da, herri txiker baten, eta prestaketa oso handi da. Orduen, nervioak bere igerriten dire gure arte, azkenengo gune direz, azkenengo gauzak lotzeko, ia dana ondo doan, nervioak, aber seguraldi, jentea etorko dan, jentea etorko dala, badakigu, ze urtero etorten da. Baina hor dauz, nervioak. Baina, nik uste dut ondo gabizela, eta
Eta ondo urtengo dela. Bai, urteroko Urtero kontua urteten da. dago. Azkenean urte pilo bat daramatzeko jende berdina, uste dut nahiko ekipo potentea dela, ekipo txikia izateko oso resolutiboa izaten da, baina bai egia da, urteroko hitza da, un poco milagro, no? Eta de cara a la galeria dana primeran urtetan da, baina gero jendeak ez dago ikusten, baina ondo. Militantziak ere badauka. Militantziak ere badaukala. Bai, lan pilo bat gorratzen, eta ez da ikusten azkenean kagada pilo bat egon dira beti, gero gauza polit pilo bat, baina kanpora begira beti esan izan digute primerako ekimena dela eta dana perfecto. Eta kabun bere gu barrun egotean, gu bere oso kritikoa gara gugaz, eta guk ikusten dugu igual bere parte hori, baina gero jente etorten datzu zorion duten, eskerrak emoten, eta gero beti balorazioan esaten dugu, eske balora behar dugu zelaseko lana da, nolako herri txiker baten, garan pertsona gitxigaz, hau guztia antolatutea, eta, gu bere... Eta urtero ekitaldi batekin hasten duzu eguna, nolabait omenaldiare bada, zenide... Bai, hori praktikamente lehenengo urtetik egin izan dugu, lehenengo urtean bai egia da, bakarrik urtetatik hasi nila joaten, haiek animatzen, eta omenaldi bat egiten genien zenidei. Horrekin hasi izan gara urtero dauka bere matiza, beti egon da zeo zer, gertatu izan denean, bai Palestinarekin, bai edozein sektorekin, baina haiek daukate haien omenalditxoa, bere dantzariekin, bere losertarekin, uste dugu garrantzitsua dela zeniden lana, urte guzti hauetan, presoak hor daude, baina azkenean dispertzia egon den bitartean, horiek sufritu dutena gehien bat izan dira zenideak, orduan haien tartetxoa bai uste dut garrantzitsua zela. Eta horren osten etorriko da, egun osoko egitarago hori nire, ze prestatu duzu aurtengo ediziorako? Bai, ekitaldi egaz emoten dutxegu beti hasikera eguneri, ekitaldi nostean azten gara martxagaz, 150 piragua ingeru egongo dire, 40 barku bere bai, eta martxa itxasadarretik, prentziko zubitik ondartzara arte egiten dugu, badiara urten, eta kontzertu bategaz. Aurten batzargunekoak egongo dire, kontzertu horretan, barku baten, eta bitartean kanpotik manifestazio bat egoten da laguntzeko, bai, parera. Itxasarretik martxa eta espaloitik da manifestazioa. Eta hau izeten da potenteena edo eguneko gauzarik importanteena edo, eta gero honen ostean lusatzen dugu eta bezkari beti eintzen dugu, Baskalostean egongo dire oierazla eta, sorpresatxo ezin duguna esan, egongo da bere bai hortik. Eta horren ostean egongo da bere bai umeantzako gune bat, eureko elgateko, eta elektrotxaranga, sakatu elektrotxaranga, eta gauean kontzertuek. Sua, EH Sukarra eta Malakiaz. Orduen da egun osoko plana, gaueko 3 arte, eta gero lusatu gure duena, bai. Eta bide batez esango dugu, bezkarirako tiketak agortuta daudela. Oso harin, akaba dire. Urtero harina bakabaten dire, ez da gari? Bai, hau da gauza bat eskutik joan ziguna. Goratzen dut, orain dela urte batzuk esaten genuenean, ez? 100 pertsonatik gora ez dugu egingo bazkaririk. Orain 500 daude, bukatu ziren 10-15 egun, orain dela 15 egun bukatu ziren tiketak, eta horten jarri ditugu txosnan bokatak bebai zen. Bazeuen jende pilo bat, bazkaritik kanpo geratzen zena bazkaldu barik, eta tabernak bebai petatuten ziren, orduan txosnan bertan egongo daukera jateko bokatak, baina bai, bazkarirena da terriblea. Eta gitarauan ere izan duen bezala da maratoi bat. Azten da 12an, eta da gauza bat bukatzean bestea azten da, da martxa, hori aurten saiatzen garena da urtero zer berria egiten, ez? Aurten, ekitaldia, egindako, komentatutako ekitaldi omenaldi hori, nahi genuen uraren gainean egitea, uste lortuko dugula orgaibiz oraindik, ez? Estenatoki txiki bat montatu nahi genuen eta proiektua hor dago. Gero bazegoen jende pilo bat, non parte hartu nahi zuen, uretatik joateko eta ez zeukan ez piraguarik, ez txaluparik, eta pirauak ere orain dela 3 aste bukatu ziren. Bai, superarin. Mini ziren eta tita. Itxas martxatik jartzen ditugu 120 piragua doble, non jendeak ordaintzen ditu, guk enpresa ezberdinen bitartez lortzen ditugu,
eskerrak eman nahi diogu zenbait enpresei batzuk doain ikusten bai dizkigute, beste batzuk goratzen dute, baina badaude enpresak doain ikusten dituzte, ekimen honetan osanentzako orain dela urte askotatik, eta orduan aurten jarri izan duguna da txalupa bat, non bakoitzak ordaintzen duen bere biletea, eta dauka aukera joateko da pasajeroen txalupa bat, guk alokatu dugu, jendeak ordaintzen du bere biletea, eta hori ere, gaur egun aukera dago oraindik, lekuren bat geratzen da. Itsasmartza bizitzeko beste modu bat. Bai, azkenean polita da, badago jende pilo bat, nor ezagutu nahi du, uretatik joatearena, urte pilo bat bota ditu espalitik joan da, eta bueno, uretatik gauzak beste modu baten ikusten dira, Eta askotan zenideagia nagusia dire, bere, orduen piragoa bate hartzeko igual ez da, orduen saiatzen gara bere urtero, no, plana izetea apurbet generazio danatarako, eta uste dugu barku honegaz bere, lortzen dugu apurbet jentea uretara bideratzea eta beste modu baten bizitea itsasmartza. Eta behar bada baten batek igerian ere egingo du? Bueno, baten bat saiatu izan zen, baina, gertatzen dena da, itsasarra daukaz kriston korrontea. Bai, orduan, guk martxa bebai egiten du korronteen arabera, mareen arabera, azkenean, ezberdina da zuk piraguarekin joan korrontaren kontra edo korronta etzen daukazula, Orduan, igerian saiatu izan da baten bat, baina proiektu hor geratu zen, baina dio padeletan jende pilo bat etortzen da, aurten 2 motor daukagu asistentzia moduan bebai, tramangulo pilo bat daude, urteren batek arratiko batzuk pedalo bat ekarri zuten, ekarri zuten gainera kotxaren gainean, como el que trae una tabla de surf. Oso egoera kuriosoak big padelak parte hartu izan dute bebai, igual 10 pertsonekin, haien artean koordinatuta ekartzen dut, eta polito urtetzen. Bai, akabun guk iminten dugu aldoguna, ez da, baina hortik kanpo, ere, zabalik dago jentea etorteko, gauza da jentea etortea eta egunera batutea. Eta gero ostean etorriko da eguneko balorazioa ere bai, ze espero duzue balorazio horretan esateko? Edo egun horretan ze espero duzue? Balorazio, ahí nos sacamos los ojos. Ondo, balorazioak ondo daude, egiten duguna da, aurreko urtekoa hobetu. Gainera saiatzen gara, aliketarinen egiten, zeren hor fresko daukagu eta ikusi ditugun utzuneak hobetu, Gauza, urtero aldatzen da zer, Hasi garenetik, azkenengo urteetan adibidez dutxak egon dira piraguztentzako. Olako, txotxolakeria dira, baina dira gauzak jendeak eskartzen dituena, Azkenan, elkartzen dituzunean ia 1000 pertsona eta 500 uretatik joen da, kriston eguzkiarekin uretatik urtetzen denean, ura ukitzea, dutxa ukitzea, olako gauzak orduan, balorazioan gauza guztiak apuntatzen dira, urrengo urteko bazen moduan hartzeko. Eta saiatuten gara bere lagunduten dozkuen, egune aurrera ataraten lagunduten dozkuen herriko danak, eta herritik kanpo dauzena bere eta etorten direzenak, horren iritziek bere entzuten, eta baloraziora apurbete eroten iritzi danak, eta ikusten aber zer aldogun hobetu, urrengo urtera begire. Azkenan hori bere oso aberasgarria da gutzako. Gari, elkarrizketan zara ipatu duzu nolabait ekimen batzuk utzi direla egiteari lasterbidean aipatu duzu. Zarek iragarri du urtarrilan izan daitekeela azken manifestazioa, urrengo urtean egongo da, itsasmartxarik? Bitu, guk urtero espero izan dugu azkengo itsasmartxa izatea. Orduan, gaur egun gaude 13. itsasmartxa pentsatzen, prestatzen, eta ez dakigu datorren urtean zer gertatuko da. Guk zer nahi dugun, itsasmartxarik ez egotea, azken finean itsasmartxarik ez badago, horrek zer erresan nahiko luke, Orain arte, urtero errepikatu izan dugun gauza bat da, eta ikusten dugu 13 urte dela matxagula, orduan zabal ikusten dugu ez dakigulako metik aurrera zer gertatuko den, eta gehien bat, oraingoarekin gaudelako lanean. Amaitzen joateko bikote, nola animatuko genituzke ikusleak plentziara gerturatzeko? Egun oso politz beta, eta jente danantzako plana da, txikerrenetatik nagusienetara. Esan dugu badauzela umeantzako geusek, ganera aldire joan bere piraguatan gurasoakaz edo danadalakoagaz, nagusientzako bere badau aukera barkutan joateko, gero baskalostean bere karpa dau, eguzkie badau horre ondo freskotxo egoteko, bezkarien oso giro ona egoten da, eta sorpresa bere gustako dake askori. Eta gero gazteantzako eta gure deuen antzako atxaldeko plana bere, kontzertu eta elektrotxaranga oso plan
ona da, zapatu baterako. Aldarria bai, jaia ere bai, esaten dut. Bai, saiatzen gara, hori, apurbet diferente eintzen, goizekoa batez bere, eta gero apurbet luzatzen, eta bai. Horrekin geratuko gara bikote, eskerrik asko Amaikari tartetxo bat egitarren, eta Zueri. zapatuan izango dugu elkarren berri Bai. prentzian.